Koronavirusak eraginda, alarma egoeran, komertzio eta ostalaritza lokalak itxita egon dira. Gehienek duela gutxi lortu dute ateak zabaltzea, baina itxita egon diren denbora guzti horretan, kalte nabarmenak somatu dituzte. Ibarran, esaterako, herriko merkatariei eta ostalariei laguntzeko, Nik Herrian Zuk kanpaina jarri du martxan Lauburu Kirol elkarteak. Guk herri bezala laguntzeko sortu ekimen hau eta itxita dauden komertzioentzako laguntza bat sortzea. Ikusi dugu azkenan hilabete terdi egon direla itxita eta Lauburu herriko parte izanik baita, interesatzen zaio baita komertzio txikiak herria mantentzea eta horrela ziten ideia,